Urteetan eta urteetan Durangon oso ezaguna izan dana, behintzat, nik esango nuke 1950 lehenagotik, eta orain dela 10 urtera arte oso ezaguna izan dana. Bai, nahiko referentzi izaten zen, zer gaina, aita alde batetik, hori, gustatu kimika, eta gero saiatzen zen gauzak egiten. Eta orduan gauzak produktua eso, gero ondoren gutxiago gainea. Eta gauza batzuk montat egin behar zen, bertan. Eta gauza batzuk behar, jaboia. Zer behiago. Ez da gutxi jaboia. Ez badago jaboi, eta batek egiten badu. Ez jaboia egiten, Eta horren bezala beste gauza batzuk. Gero nola, euskaldunak ziren, garai hartan, ez dakit Durango zenbat euskaldunak egon ziren, baina, gaina gaizki ikusita izatea. Eta orduan, inguruko basaretar guztiak, nik uste dut, eso zer behar zutenean, harapan zirela, baten zirela. Eta, baten duta, euskera zaten duta baten ziren. Durangoko giro hori, zu jaio baina aurrekoa, edo denda denuen Santa Mari kalean, Santa Maria Artekaleen kalean, eta eristea denuen, izan zeuken portiko. Eristea zeuken aurrean, eta eristean egiten ziren merkatua. Larun batean, izaten zan, Dinot, zure... Zu zara gogoratuko, baina basarritarrak merkatura etortzen zirenean izten zuten astoak, berrekarguak eta tal, oain zer dago, banku bat dago, Kalebarria eta Santa Mariako plaza hortan. Zer dago, banku bat dago? Ez, baina niko goratzen az, ura desegin da egon zen, bombarderekin jauzita zegoen. Eta orduan zegoen, eta anizten zuten astoak. Azan, astoaren aparkalekuak. Ez da gimara izan da izena, baina.